Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan trintxerpen oinarria duen eta soinu bortitzen aintzindarietako bat izan den taldea dakarkizuegu. Zuekin, Ira et Decesus. Lágrimas y olvido en las trastiendas del capitalismo. Rebelde de fin de semana. ¿Vida? Porque soy la prueba de que algo falla. Tu bonita Venga, me están robando el tiempo. Todo el tiempo,
Desesperación. Rompe el muro. El gran negocio de la rebeldía.
habrá revolución. Markatu ama. Entzun pizkat behira egon zaitezte adi, hau da gure eskaintza gaurko giroari. Jorge Aitor eta beste guztiari, gugera iredezezuz errespeto handiz, merezi dute eta zerri guztieri, norbaiteri ez bada biankakoari. Norbaiteri ez bada biankakoari. Halo! Aupa Fres, hor dugu ongi etorriak ez gaude konforme saio berri ontara, eta gaurkoan ira et de Jesus taldea dugu hemen, ikusi dugu Fres bertxotan zebilela, zer bertxolaritzari saletasuna diozu, ala? Ez, esan da, ez. Eta hemengo beste norbaitek? Ez dirudi ez? Ez asko. Ba bueno, ongi hasi dugu saioa. Beraz, ire de Jesus, nondik dator ire de Jesus taldea? Ire de Jesus sortu zen, 89an, Quinta Avenida desagertu zenean, Diego eta Albertoan jo zuten, eta talde berria sortu zuten. Hirukote bezala, eta 6 hilabete geroago edo sartu nintzen ni ahotsetara. Bere lehen 2 kontzertutan hirukotea ziren. Eta estiloa beti berdina izan da? Ez, hasieran rockeroagoa zan, suabeseko bertsioak egiten genituen, Transmission Bampekoak baita Ozzy Osbournekoa baita ere, eta gero ja... Oño, nio ez entzun, haber pasatzen zuen. Hori zan, gero ja Diego talde utzezunean eta Angelillok gitarra hartu zunean, hasi ginen horrela jotzen gutxi gora bera. Ba, bueno, Diego gitarran zela ere nahiko talde bortitza zineten, zuen lehen maketa nola ageri zen? Bueno, bortitza da bai, baina ez hain bortitza. Ez hain bortitza, hori bai. Garaierako nahiko bortitza. Bueno, bai. Azkenean, gai hontan, eskombran, estesia esakin zer, zensura eta alako gauzak entzuten genituen, orduan. Ba, behin ikusi zintuztedan, Moskun? Jo zenutela, bai, gogoratzen ditut, Los Suavezen bertsio azkartuak. Bai, hori izan, nire bigarrengo kontzertua. Ke putada, erekin, behar bada? Latitud 43 edo... behar bada. Eta irungo beste talde batekin, hori zen... Komandate potxe zen, ekin edo, behar bada? Agian bai. Hori izan igande bat arratsaldean. Zen latitud 0 ziren, ez dut gogoratzen kontzertu hortan, pop talde bat ziren. Hori bai. Nire lehenko kontzertua Lekunberrin izan zen larun bat gabian, eta hori bigarrena zen.
Lekunberren. Bai. Berri txarrakekin, ez ziren sortuak oraindik. Amaika urte zituzten. Agian, bai. Eta bueno, Ira de Jesus taldetik nahiko jende pasatu da. Eta bitxia izan da beti taldekideak nahiko rock zale izan direla, ez da? Bueno, ez dira inbeste jende pasa, baina kontua izan bera duzu, Urteak pasa direla. 35 urte dara magula jotzen, orduan. Osea, hau da, laugarren bateria, laugarren baju jolea, eta gitarren aldean beste, osea, bueltatu ginenetik, hau da laugarrena, eta lehen izan genuen beste bi bakarrik. Diego eta Angelillo. Ordan, laugarren formakuntzan zaudete orain? Denak dira laugarrenak? Bueno, a ver, osea, gitarra aldea hau da 6garrena. Claro, besteak denak egon dira urte bat baino gutxeago, edola. Bueno, aurkeztu zuen burua, adibidez. Ni Asier naiz. Itzegin mikroari, mesedez. Barkatu. Bai. Asier naiz, eta duela, zenbat, 2 urte ja honezke hoia elkartu ginela, baina, bueno, elkar ezagutu urte pila dia, Aitorrekin Superdozer talean jo genuen, takitzen bat urte izango dira, 10 urte horrako zerbait. Jorge asko, demora pila bat izatze duela bai, zepeak bugi banen jotze du, eta beste talde batzuten bai izauten, eta Fresekin adizkitasuna dauke, takitzen bat urte izango dian. 20 urte, Denik bai izautzen nun, ze Donostian nahiko pertsonaje bitxia zen, eta izautzen genuen. Eta Fres eta biok zenbaitetan elkar jo dugu, eta bueno, gauza izan zen, ni Donostitik aldein nun Naparroko herri txiki batea bizitzea, eta baina beti komentatzen nion Fresi, noiz bai jotzeko, eta azken hori gitarrista etzan ondo jun gauza, eta mertzenario bezala ditu intzien, da hemen da. Bueno, mertzenario kobratzen dute, ez da? Bueno, ni bere adizketasuna daukat, eta listo. Ez da pentsatu, Horrekin ordaintzen diate, eta geho... Ordaintzari ona duzu, beraz. Geho aguantetu meditut bromasko, baina, bueno, gauzak horrela ondo da gauza. Soy el nuevo. El nuevo. Hori da. Eta zu, Aitor? Ni hori bueno, nik Ira de Jesus, ni gara tenez, 15 urte, zagen dela 20, gehi ikusten dituen, Mogambon, eta bai, bukaten nun kroketa egiten, zerrinez eta galtzontzio, zerrinez eta dana. Ni horre zautu nun Ira de Jesus. Eta gero, bueno, jodut, bai, Asierrekin, con el nuevo, jodut, Superdozer, eta beste Jorge eta Fresekin, jo genuen Trigger Travis. Han zautu ginen, da, gero, bueno, Ira Jesus, gero egin dugu baita, haber sortzen dugun berriz, Regular Urban Survivals. Hoi da. Baina, Jorge, zen behar du... Jorge ez du nahi. Baiet, esaten? Baiet? Oso lanpetuta da. Egin genuen, ez dakit, Amara Besti eta bi kontzertu, bat Mogambon, beste bat Getarian, eta kabo. Jorge ez du nahi. Jorge nahiko okupatua dabil, ez da? Por eso no puedo estar en todos lados. Zu, non zabitza orain? Zein taldetan? Lau taldean, Bugiban, Brain Drain, Irukote, eta Ira de Jesus. Eta lehendik ibili zara beste... Sí, bueno, baten. Odio Basura, No Toxic Pipe, Nova 1084, Trigger Travis... aquí no sé si más. Regular Urban Survivors. No lo cuento. Jorge San, el mercenario de moda horretan. Odio, basura, hasta que ser. ¿Tocado contigo alguna vez? Bai, egia. Basurarekin zinenean, bai.
Eta, talde pilo bat, baina Fres ezaguna da talde piloa dituelako, edo izango dituelako ere. Zein taldetan zabitza orain, Fres? Konta iguzu. Orain, ensaiatzen dut igandetan, Rasekin. Astelenetan Sons of Decayekin, asteartetan Useless Heathekin, eta azkenetan Iradezesurekin. Eta gero daukat talde bat Valentzian, Azut du izena, gero Freak Nation ezakit bueltatuko garen, ala ez? Bai, Eta gero Madrilen beste... Berriak. Freak Nation. Primizia. Eta... Txusanekin? Txusanez. Eta Madrilen daukat Zidorrea. Ados, eta nola egiten duzu Valentziako talde batekin, entzaiatzeko edo Madrileko batekin? Valentzian egon naiz bitan ensaiatzen, eta beraiek etorri ziren behin, pandemian zela, eta gero orain grabatu behar dugu, eta suposatzen da iraia egingo dugu gure lehen kontzertua Moganbon nire urte betetzean. Aro, dozena erdi talde. Uste nuen talde gutxirekin zinera lau ezagutzen dituen bakarrik eta? Euskal Herrian lau daukat. Gero Guzural dago han egingo dugu flexi bat orain, abesti berri batekin. Txesus oso alperra da. Bueno. Bai, nik ezagutzen dut. Bai, beak Dolce. Eta ez hartu bere bertsolaritza proiektua, bai. Laster plazatan ikusiko zaitugu ere. Maialen Lujanbiorekin. Iradezezuzera itzuliko gara. Eta, aspalditik entzuna dudala, nahi zenutela agur disko bat egin edo zer da guzti hori? Historia da, beste guztiak talde hau zituen, Angelio Valentzia aldera junzan bizitzera, eta ni diskoa grabatu nahi nun, utzi baino lehen, ze bi aldiz saiatu gara disko bat grabatzen, eta azkenean ez dugu inoiz egin, eta mercenero batzuk bila egon nintzen, eta Trigger Traviseko guztiak hartu nitun, baina hori zen lehenak atza. Aitor musika utzi zuen, Aitor ez, Doktor Rata, Javi. Eta hori, ideia zen, urte baten saiatu, diskoa grabatu, kontzertu batzuk eman, eta taldea desegin. Eta ez dakit zenbat urte daramagu horrekin. 4, 5, 6, ez dakit. Gitarra bat talde usten du, beste bat hartzen dugu, talde usten du, eta hau da, laugarrena. Laugarrena azken garai honetan. Azken diskoa egiteko. Azken diskoa edo Iradezezuk ez du diska osorik, ez da? Diska osorik ez, daukagu 3 split. Eta maketa bat, maketa split bat, single splitak baita, eta LP zatitu bat baita. Eta bigarren maketa hori koprofagiarekin. Hori da. Zen, eta bazen proiektu bat ere koprofagiaren diskografia biltzeko edo? Bai, hasi ginen masterizatzen, baina ez dugu oso serioa egin. Zen, maketa hortaz gain, batzuen koprofagiak grabaketarik edo? Grabatu genuen abesti guztiak batezik, zerrenda zeukana ez zuen irakurri, eta ez genuen grabatu. Eta agertu ziren bi kompilazio bata zan No Future, eta bestea... No Future da Bilbon atertzen zituzten kasetoiek, ez da? Bai, TSR. TSR Producciones, hori da. Bai. Bestea da Reality Shows volumen 2. Madrien aterata Agatoklesekin eta lako handekin. Bai, zen diskografia pizka txikia, ez? Zeren koprofagia largoita sortzitik edo datorren taldea dugu. Bai. Historia zen, denbora osoa genbiltzan formazioa aldatzen. Orduan, erazten zen berrilla, abesti guztiak ikasi, eta beste bat usten zuen taldea. Eta horrela egon ginean, ezak izen bat urte. Bai, zen, lana bat zen koprofagia ezagutzen ez duen entzat, abesti pila zituzten, abesti motzak, azkarrak, eta, ikasi behar dira ere, 30 kantu edo ezakitzen bat ziren. Bai. Eta, garai hortan, Iradezezuz, koprofagia, talde azkarrak ziren, gero
ez baitzegoen hemen Euskal Herrian betzat olako talderik, hasieran tortura sistematika eta olakoak, baino pixkat beranduago, zuek etorri zineten? Bai, gu garaz, ruido de rabia eta gero. Gu baino berago, eskombro, censura, anestesia gu esain pronto hasi ziren. Eskombro gu baino leno, baina hasi eran punk egiten zuten, gero hasi ziren azkarro jotzen. Bere lokalean sartzen genuen, eta sartzen ginenean beti esaten zuten, ya venís a hacer la tercera guerra mundial. Bai, Greencore eta estilo hien atea pizka zabaldu zituen taldetako bat? Euskal Herrian lehenengo ba, Ruido de Rabia izan zen lehenengo ba, eta gugi horrenak. Gero ja talde gehiago egon dira, eta daude, baina. Eta zuk Buenabistan entxeatzen zenuten? Hasieran nire etxean, gero fabrika de boinas, Antxon, eta gero Buenabistan. Sarritan esaten da Buenabistako estiloa dela La Perrera eta talde horiek ireki zutena, baina Buenabistan baziren kaina bortitza hola egiten zuten nahiko talde, hori eguztut ere baita dela Buenabistako eskola? Hori bai, berez Zarata Buenabistan punk rocka baino leno, hasi zen. Eskombro La Perrera baino leno hasi ziren Buenabistan. Gero ya agertu ziren, La Perrera egin zen, agertu ziren No Catecismo, Señor No, Discípulos Dionisios, Astrozombies, baina hori censura, eskombro, susto, eta horiek, baina beranduago da. Bai. Berez, sonido Buenavista da, ezakit, prensan zeo zer inventatu zuten. Bai, etiketa bat edo, etiketatzeko leku hori edo, soinua. Bueno, eta azkenean, esan dugu, diskoa grabatzeko asmoa duzuela? Asmoa bakarrik edo? Grabatzen ari da. Bateria egin dago, gutxi gora bera, eta orain grabatu behar dugu besteak, diska Militantes de la Vida du izena. Eta zin izango da, best of, bat, edo best of, ez. Oberena, kantu berriak, denetarik bizkat? Ez dira berriak, abesti berriak ez dira, baina ez dira inoiz grabatuak izan. Eta beraz, disko batean sartzeko kantu nahiko izango dira? Zen bat dira? Zazpi. Emezortzi. Amazazpi du. Idearik ez. Baina, ordu erditxo pasata izangoa horrako zerbait, ez? Gehiago ez? Gehiago ez. Noixe. Beraz, etorkizuniko planik ez? Edo agian diskoarekin berotzen zarete eta hasiko zarete gehiago berotzen edo? Ez dakit. Ideia da diskoa atera, kontzertu batzuk eman, eta talde hautsi. Ongi, mi esker, ona etortzegatik. Zuri, gurekin kontatzagatik. Eta lasterate. Esker mile. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, gaztegera gaztegaz gaude konforme.